Londresen bizi zen familia batek 3 seme-alaba zituen, Wendy, Mikel eta Jon. Gurasoak kanpoan ziren egun batean, Wendy historia kontatzen ari zitzaien bere anaieri. Nana, haurren txakurra, ere adi-adi zegoen ipuinan zuten. Wendy atzera begiratu zuen eta mutiko berezi bat ikusi zuen gehioan. Nor zara? Galdetu zuen Wendy. Peter Pan naiz, Santa Sekulako herrialdetik nator. Gelara sartu zenean, Nanak eraso egin eta koska egin zion. Baina txakurra zur eta lur gelditu zen itzala, besterik ez zuela harrapatu ikusi zuenean. Geldi, Nana! Wendyk itzala hortzetatik kendu zion Nanari eta Peterren oinetakoei josi zien. Eskerrik asko, Wendy. Nahi alduzu Santa Sekulara joan eta nirekin bizi diren haur galduei zure ipuina kontatu? Bai horixe, baina Jon eta Mikel ere nirekin etorri beharko dute, erantzun zion Wendyk. Konforme, esan zuen Peterrek. Une horretan, kanpanila txikia agertu zen, eta hotz miragarriak zabaldu zituen aurren gainean. Orduan, aurrek gora egin zuten eta egan hasi ziren. 1, 2, 3! Egan gora eta gora egin zuten eguna argitu zuen arte. Horbeko gorrialde hori Santa Sekula da. Adierazi zien Peter Panek uharte berde bat seinalatuz. 3 neska-mutilak uharteari begira, txunditurik zeudela albotik gainoi bala bat pasatu zitzaien, eta metro gutxira lehertu zen. Pum! Gartio kapitain beldurgarriak jaurtitakoak ziren. Goazen eskutatzera, bizkor! Oihu egin zuen Peterrek. Peter kanpaninarekin azarratu egin zen. Kanpanila, zure dizdiragatik ikus gaituzte piratek, alde hemendik. Gartio kapitainak atzetik jarraitu zien eta honek ere aho lurreko etxetxoak aurkitu zuten. Peter bat maladikatu hori, ateratzen den benzail esterrila egingo da. Esan zuen Gartio. Une horretan, tik-tak hotsantzun zuen kapitainak. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Gartio kapitainak eskua galdu zuenean uretara erori zitzaion eta krokodilo batek jan egin zuen eskumutur eta erlojuta guzti. Hain gozoa iruditu zitzaion eskua ordutik aurrera kapitanearen atzetik ibiltzen da. Ura oso-osori jateko asmoz. Tik-tak, tik-tak, hotsantzuz entzun zuenean, kapitainak oihu egin zuen beldurtuta. Lagundu! Lagundu! Orororo! Gartio kapitainak trampa egin zion Peter Pani. Krokodilo bat Trigiria printzesaren indarra idaztera zijoala ikusi zuenean, Peter Panek krokodiloaren gainera salto egin zuen, Trigiria hartu eta gorantz eraman zuen. Beranduago, Gartio kapitainak leihotik Wendy eta galdutako umeak ikusi zituen. Harrapatu haur guztiak! Oihu egin zuen zakarki kapitainak. Ordurako lurpeko etxetxera sartzea lortu zuten. Ez zuten lan handirik izan haur guztiak lotzen. Ez ustean harrapatu bai zituen. Peter Pan hilko du! Esan zuen Gartio kapitainak. Hori goldarkeria hutsa da! Oihu egin zuen Wendyk.
Peter Pan ez du gaiago ikusiko, eta zuek aurrak krokodiloantzeko janaria bezala erabiliko zaituztet. Dindo, dindo. Piratek eta kapitanak aurrak itsasontzira eraman zituzten. Kanpanila gertatutako guztia ikusi zuen eta Peter Pana esan zion. Entzun, Peter, Gardio kapitainak baitu egin ditu Wendy eta umeak, eta gero itsasora eraman ditu. Lagundu kanpanila, goazen salbatzera. Itsasontzira iraitsi zirenean, piratak Wendy hor gainetik ibiltzera behartzen ari ziren. Gero eta itsasora erortzen ari zela heldu Peter Panek Wendyri. Orain eraso piratei. Guztiak askatu zituen. Piratei bultza egin eta uretara bota zituzten. Han zeukaten zain krokodilo gosetia. Lortu dugu, hemendik aurrera Santa Sekula seguru egongo da. Hemendik aurrera ni izango naiz itsasontzi honetako kapitaina. Esan zuen Peterrek. Ahots miragarriak bota zizkiotenean, itsasontzia gora joan zen. Izorren artean, Wendyren etxera iritsi zirenean neskatoak galdetu ziren. Peter, nahi duzu gurekin bizitzen gelditu? Hemen galdituko banintz, hasi egingo nintzateke, ezin izango nuke Santa Sekulara itzuli. Pirata untzia Santa Sekulara joan zen eta Peter Pan eta bere lagunak herrialdera eraman zioten.